grabatzen ari garen unean 12 eta 21 diren honetan, Elordik eta Albizuk, Peña eta Arrezustaren aurka jokatu duten partidaren analisi egingo dugu. Losarko zen jokatu dute Urantzian, Masters CaixaBank txapelketako hirugarren jardunaldiko lehen partida, eta garaipena Peña eta Arrezustarentzat favorituentzat izan da 22 eta 15eko emaitzarekin, eta honen bestez gainera gaur urdinez jokatu dutenek bigarren puntua eskuratu dute. Partidaren analisiari dagokionez, hasieran Aitor Elordi ikusi dugu asko asmatzen. Partida asko jokatzen ari da eta oso zaila da beti gorengo mailan aritzea, eta esan daiteke Aitor Elordi orain txakalaldi handi xamar bat pasatzen ari dela, azken partidak ezin aurrera ateraz eta bil ezin irabaziz, eta gaurkoan ere ikusi dala eta guztiz ere partida hasieran aurreko egunetan ez bezala tantoak erraz amaitzen ikusi dugu, eta horren ondorioz aurreti jarri dira 4-0 emaitzarekin. Eta horrez gain Albizu ere hasiera horretan pilota kentzen ikusi dugu, eta Peña horren ondorioz jokoz kanpo utzi dute. Hori ordea hasieran izan da, izan ere gero Peñak bere jokoa berreskuratu du, berriz ere bere jokoa egiten hasi da, eta tanto asko bukatu ditu batez ere aurreko kuadro horietan. Peña sekulako unean dago, gauzak diren bezala esan behar dira. Lehengo astean Laudion sekulako partida atera zuen, Gasteizko torneoan ere bai Larrazabalen eta Mariezkurrenaren aurka eta baita Altuna eta Martijaren aurka ere oso sendo ikusi genuen. Behar bada bere akatsak ere egiten ditu, baina orain ikusten ari gara tanto gehiago egiten dituela akatsak baino, eta hori oso positiboa da, zalantza izpiri gabe Jon Ander Peñarentzat. Eta horren ondorioz partidak aurrera ateratzen ari da, eta horrela 10-6 ipini dira aurretik Peña eta Arrezusta. Esan bezala, alde batetik Elordi eta Albizu ere pixka bat galtzen hasi delako, baina in handi batean Peña abiadura handia sartzen hasi delako, eta Peña Arrezusta atzean dominatzen aritu delako. Zer esan Peña Arrezustaren inguruan? Peña Arrezusta gaur ere sekulako partida atera du, egia esan uga oso erregularra egiten ari da. Partida batzuk irabaziko ditu, beste batzuk galdu, baina eutsi behar denean eutsi, eman behar denean eman, eta benetan udara ikeragarria egiten ari da Peña Arrezusta. Gero 10 ere berdindu dute Elordik eta Albizuk, hor berriz ere Elordik inspirazio puntu bat eduki du eta Albizuk ere pilota batzuk atzeratu ditu, baina gero hortikan aurrera lehen partidan Agirrek eta Salaberrik, Alberdi eta Elizeiren aurka jokatu duten partida horretan argia itzali diren bezala, bikote gorria ere erabat itzali da une horretan, eta horren ondorioz 18-10, baina 18-10 joan dira erabat ezer egin gabe. Jon Ander Albizu, gaurko Jon Ander Albizuk, San Ferminetako Jon Ander Albizu gogorarazi, ez da oso irregular aritu zen, iguste bera ere etzela bat ere gustura aritu, eta gaurkoan ere bigarren zatian horixe gertatu zaio Jon Ander Albizuri, eta ondorioz urdinak bide lauean joan dira, bide zuzen jokatuz, eta 18-10 aurreratu dira. Gero egia da 21. tantoan pixka bat hurbildu direla Elordi eta Albizu, baina hori mehatxu txikitxo bat besterik ez da izan, eta azkenerako garaipena Peña eta Arrezustarentzat izan da. Honen bestez esan dugun bezala, Peñak eta Arrezustak bigarren puntua eskuratu dute, eta oraindik ere aukera handiak dituzte finalerdietara zuzenean sailkatzeko. Hurrengo bi partidetan ikusi beharko da ze emaitza lortzen dituzten. Aldiz Elordik eta Albizuk funtsezkoa dute alde batetik Jaka eta Martijaren aurkako partida hori irabaztea noski, eta bestalde batetik berriz oso funtsezkoa dute, funtsezkoa ez oso funtsezkoa, bi partidak irabaztean ikuste, bestela playoffetatik noski
kanpo geratuko dira eta jada zuzenean sailkatzea oso oso zail daukate Elordik eta Albizu. Hauxe beraz, partida honen inguruan esan behar genuena, urrengoan gehiago izango zuek Kiroluneak kanal honetan, bitartean ondo izan agur.